Niretzako Durangoko azoka saltzeatzeko leku bada. Pixka bat kulturizatzeko leku bat, libururen bat erosteko, eta gero turismo pixka bat egiteko ere lekuare bada. Saltzen dute euskal produktuak eta oso euskalduna basara hona etorri alzara. Ondo pasatzeko lekua. Familiarekin goiza pasatzeko beste modu bat. Egun polita pasatzeko aitzakia, bai. Opariak erosteko toki bat da. Niretzako Durangoko azoka plazerra da. Gazte-gaztean itzenetik memorian izan dudan bizilagun bat. Sormenaren lurraldea amaren etxea da. Barrura begiratu dut, ni 54 urte daukadaz eta 25 urte daroadaz honetan. Orduan pixkat tartetxo bat hartu dut barrura begiratzeko eta gogoratzeko zelan egotena zen, zergatik sortzen dodan, zergatik bizi naizen sormenaren lurralde hortan, ezta? Orduan ahalegindu naiz pixkat kategoria edo konzeptualagoa dan halako diskurso modoko bat eratzen, baina beti literatura astu barik. Eta gero hori pixkat jasteko lotu edo jantziot 25 urte hauetan egindako hainbat testutatik hartutako laginez. Eta jo naiz hoixe josten, da gero josiala konturatu naiz arnaz zabalagoare behar da bela, beste disziplina batzuk sartzea eta irudia neukan lehengo buruan, baina gero pentsatu nebanez mugimendua isiltasun beteak sortzeko eta belarriaz batera begi hutsari erreparatzeko eta tarte bat denbora hori guzti hori jasoala irakurle entzule ikusleak denbora eduki dezan hori guztia bereganatzeko, ezta? Eta holan berbetan jarri ginen eta dantzaria eta bidantzari gazte, venga, ya está. Da holantxe joan ginen, lehen esan dudan moduan puntadaz puntada osatzen da sormena, pausoz pauso, eta orduan pauso batek bestera eroan nau, puntada batek hurrengora eroan nau, eta holan osatu da, gaur goizean egin dugun performance edo ekitaldi hau. Gutariko askoren sormen lurraldea mundua da. Hala ere, eta beste gauza askoren ondotik, sormenaren lurralde gure hori euskara da. Uste dut euskarak, euskal hiztun berriak lortzeko eta euskara gehiago erabili dadin behar beharrekoa duela inguruan sistema oso bat edukitzea, ezta? Eta horretan uste dut garrantzia handia dutela eduki erakargarriek, hizkuntzaren erabilera zentzu guztietan bultzatuko duten edukiek. Hori sormena da, eta sormenaren atzean daude sortzaileak. Eta uste dut Durangoko azoka eskaparate bada, sormen hori ikusteko, baina uste dut aukera ezin hobea dela hori sortzen dutenei, sortzaileei, gure errespetua erakusteko. Esateko behar ditugula. Sortzen dituzten eduki horiek beharrezkoak ditugula pertsona bezala, eta kasu honetan hizkuntzaren bultzada egiteko erabiltzaile bezala, ezta? Eta orduan uste dut aukera hori aprobetxatu egin behar dugula Durangora gatozenean ere. Sormenaren lurraldea barne bulkadez jalgi ohi delako ezina ekin bilakatzeko. Sortzea sinestea bada, sortu egin nahi dut. Sinestea sortzea bada, sinetxi egin nahi dut. Eta bitartean, behin eta berriro bizi hasieraren hasia. Sormenaren lurraldea da. Garrantzi berezia ematen diot sortzaileen kontu honi. Uste dut begi bistan eta agertokien ipini behar ditugula sortzaileak. Horrek garrantzia handia dauka. Gero, uste dut, erakundei dagokigula, baldintzak sortzea eta azpiegiturak sortzea, sortzen diren produktu horiek merkatura iritsi ditezen
eta merkatuak, alegia, herritarrok ezagutu ditzagun da, erabili ditzagun da, erosi ditzagun eta disfrutatu ditzagun, ezta? Horiek dira gure kultura politikak, eta orduan uste dut hor jarraitu behar dugula erakundeok aleginean, eta gainera uste dut oso gertu egon behar dugula baita ere eduki horiek sortzen eta edatzen laguntzen duten industria txiki horietatik, ze horiek ere badute zer esana kasu honetan, eta uste dut adi egon behar dugula zer esaten diguten horiek ere. Hitza da, musika da, beroa da, elkarrekintza da, irudia da, hotsa da, hotza ez, hotsa, zarata bada, harremana da, irudimena da, besarkada da, muixua da, eta papelaren, musikaren, irudiaren atzean dagoen lehenengo bulkada ere bada.